Ontziak orain nahiko egoki kokatuak dira eta Laister izango ditugu lanean, kronometroak prest eta oso egoki kokatuak daude, ez da atzerapen handirik izango hemendik aurrera. Adostasunak eskatzen itsasoko epailea, orantxe bandera bera, gure kronometroa eskuskoa behintzat martxan jarri dugu eta saiatuko gara informazio hori pantailaratzen jakina. Urte osoan zehar alegin beretzi bat egin eta gero, guretzat ere penagarria litzateke zuek pantailetan datu guzti horiek ez izatea. Horre beste kronometro osagarri bat ere baduzue eta ea gure arazotxoa konpontzen diren. Edozein kasutan, 20. segundua burutu da, baliozko irteera da Jaun Andreok eta hortxe ditugu San Pedroko gizonak lehen kaletik, 2. kaletik Kostape, 3. kaletik Orio, 4. kaletik Galiziaren ordezkaria. Tiran, ez dezaguna astu, orain artean historian zehar Euskal Herritik kanpo 4 aldiz joan dela garaipena eta beti pedreina izan dela bandera eraman duen kanpoko untzia. Azkenengoa 1976 urtean. Joan zen denboraldian, hau da duela urtebete, txanda nagusia, 2. eguneko txanda nagusia, Galiziarrek irabazi zuten. Tirangoek hain zuzen. Edozein kasutan, bandera Oriok irabazi zuen, baina orain Euskal Herritik kanpoko arerio nagusiena Galiziatik dator, Tiranda oso maila ona azaltzen ari dira azken demoralditan, eta jadanik gure katamaranak eskainitako irudiaren arabera, antzeman daiteke baserri behar bada 4. kaletik zertxo bait aurreratuta doala Tirango untzia. San Pedro ere lehen kaletik ondo ari da, oso parekatuak denak, baina hemen ez dago inor amore emateko prest. Ez, amorik ez, eta pentsatu, parekotasun handia erakutsiko dute launtziak, eta guain irtera hontan, hemendik aurrera pixka bat baliteke diferentzia markatzen hastea, ez? Orain arte txampan eraginez bate indartzu ateratzen dire talde guziak, eta hemen ja Isla Aquarium momentu hontan izaten daia erritmo aldatu eta poliki norbe erritmo hartzen juten dena, ez? Aznaziari buelta eman ere, zergatik pentsatu irtera txampa bizi-bizian egia tope egiten dela, eta orain izaten da hemen utzune bat bezala, ez? Zure ritmo jatorra hartu eta aznazia belekura buelta ematea ere, ez? Baina, zuk esan duzuna, ez? Ikusten da zertxo bat erreka atzeago dagola. Bai, eta oraintxe gure parean ditugu, San Pedro kuntzi erdi bateko abantaila du, baserri, argi eta garbi. Bai, San Pedro, Orillo eta Tiran hiruak pixka parekatuta eta zertxo bat atzeago erreka, momentu honetan, Bueno, gure paretik jadanik pasa dira, beraz erreferentzi hori eman dugu, biak, batetik zuek kamera bidez ikusten duzuena, guk geure begiz duguna, beste bat osagarri jakina, eta momentuz San Pedro lehen kaletik indartsuari da, baita ere Orio 3. kaletik, Tiran hasi oso gogor hasi dela iruditu zait, orain punta inguru horretan, ez dakite arazo gehiago ez ote duen Galiziako untziak, baina untzi guztiak esango nuke 3 segundutan daudela. Hau da, traineru bateko diferentziarik ez dagoela. Ez, oraindik traineru distantzio horren barruan daude, eta esan, Isla Aquarium pare honetatik kanpoaruntza atera direla, eta orain, nik uste dut, ez dagoela kaletan alderik egongo, ia itsaso erekian daude, eta ikustirik ontzi haiekatik ere trabik ez daukatela, nik uste dut parekotasuna handia daukatela itsaso eta giro aldetik, ez? Momentuz hor duzue Orioren untzia, hemen helikopterotik hartutako irudiak, kortaren agindutara gaur, zodiak txikian, hor gaur ikusle nagusi bezala Txiki Larrañaga, denboraldian zehar patroi bezala ibilitakoa, gaur korta bera da hor, untzia gidatzen. Hemen Kostapekoen erreka trainerua, Joseba Arbonaren agindutara, dirudienez momentu zertxo baita atzeratu den untzia izan daiteke hau, baina ikusi. Batzuk branka azaldu zortxe, baita ere San Pedro, orain katamaranak eskainitako irudiaren arabera, badirudi Oriok puntetako une gogor horretan abantailatxoren bat hartzeko modua izan duela itxuraz behintzat baserri. Bai, trainerak salto batzuk ere egiten diote, eta ikusi besteik ez dago denak behen palkatxoak inatera dire, eta alboetako palkak ere, ez? Baina Orio joan eginda orain, Gure parean ez zuen abantaila hori, jakina,
beti bezala ziaboga egiterakoan ikusiko ditugu erreferentzi zuzenenak, baina momentu zantzeman daiteke Oriok zertxo bait untzierdi bat eta behar bada untziren bat lortu duela, ikusi edozein kasutan lau untziak zein parekatuak daude Jose Luis Erkizia. Bai, momentu ontako ikuspegiak hori erakusten du, Ia traineran distantzi hori 3 segundon aldea edo Oriok jun egin dela, Leia beste 3 horietan daude, ikusiri ikusteko, nork aurre hartzen duen, Bueno, 4 minutu luze, oraintxe 5 minutu estropada ziren eskerostik, Koldo Aldalurren gana joango gara, ea delegatuek nola bizi duten irteera hau, pentsatzen dut hor izango direla, telebista jarraitzen, mutilen lana aztertzen. Koldo, aldago hor jende alairik, jende tristerik, jende keskaturik. Hori gauza kuriosoa da, hemen inorrez dago alai, hemen ia denak oso keskatuta daude, eta, gizu hemen intensio ikaragarriarekin ikusten da lehenengo joaneko bide hau, eta gurekin duguna Quintana jauna da, ostapeko hain zuzen ere, nola ikusten ari zarete estropada orain arte? Momentu nahiko paretzu, Mateo hori jo pixka da horrea jaula, baina beste 3 paretsuan goaz. Hemen eustea garrantzitsua izango litzateke, ez da ziabo garaino joan eutxi eta gero bakoitzak egin dezala alduen guztia etortzerako honetan. Bai joateakoan eta etortzeakoan dena eman behar da, baina bai zuk esatezuna pixkate utzi balizainon eta geho aldan gehiena eman, bueltan. Ematen du hori jo besteen gainetik dagoela? Momentuan ala emateu, bai, indartu atera da eta, geho ikusi behar, bueltan, abeze gertatzen den. Egoera itxasoarena, itxaso pixkat badago, azpiko itxaso hori ematen duenez, baina, ez da egoera txarra arraunen egiteko. Ez, guretzako ez dut uste. Eta lo único gallegoak ez dautela ohitua holako itsasoekin, baina momentuan maila ona aire erakusten. Eskerrik asko. Ez da zergatik. Hoiesek beraz, Kostapeko Quintana jaunaren eritziak, nik uste Jose Luis Kortak gaur psikologikoki landu egin duela estropada, ez dut ikusi Orio itxumustuan irtetzen, bero-bero eginda lehenengo txampa horretan, baizik eta lehenengo minutu terdia, bigarren minutua burututa gero, orduan hasi da Orio abantaila hartzen, erritmo berezi bat hartzen, eta behar bada, kanpoan dagoen mugimendu txiki hori, trapailatxo hori, hobekien aprobetxatu duena, Orio izan daiteke orain artean, Jose Luis Erkizia. Bai, hemen esan duguna, punto eta muturra hauetatik kanpo aruntza atera denean,